Beno, zatiketa nola egin, baina Singapurrekin, hau da, Singapur metodoarekin nola egiten duen adieraziko dugu. Beraz, orain, hemen jarriko dugu, Singapur metodoa. Hau jarriko dugu gorrian, eta hemen hortxe jarriko dugu, izkintxo batean. Bale. Singapurrek esaten digu, baldin badaukagu 634 zenbakia lauren artean, joan dezakegula zatika zatitzen. Hau da, probatuko dugu, 100, zati 100 egingo dugu. Zergatik, 600 dauzkagunez, lauren artean balentzen baldin badugu, 100 kabida duelako. Beraz, hemen txartuko dugu arkatza, boligrafoa, beltzarekin, eta hasiko gea. Jartzen dugu, 100, banatuko ditugu bakoitzaren txat. 100 bider lau, 400 denez, azpian 400 zenbaki jartzen dugu, eta honi egiten diogu kenketa. Lauken 0 lau, iruken 0 iru, eta seiken lau bi. Bueno, 234 dauzkagu orain lauren artean banatzeko. Probatuko dugu. 50, banatzen bali maitut bakoitzaren txat, 50 bider lau, 200 da. Eta 234, baina txikioa denez, kenketa egin dezaket. Eta ikusiko dugu orain, zenbat sobratzen zaizkigun. 234, ken 200, lau, ken 0, lau, iru, ken 0, iru, eta bi ken bi, 0. Orain, 34 gelditzen zaizkigu. Bueno, zenbatea banatuko dugu. 9 bider lau, 36 da. Eta pasa egiten gea. Egin dezakegu bider 7. 7 bider lau. 7 bider lau, 28. 28. Kenketa egingo dugu. Hogeita sortzi. Kenketa egiten bali badugu, 34ken hogeita sortzi, sortzitik, hemen kasu honetan, 2 amarreko, eta hemen 14 izango genuke, 14ken sortzi, 6 da, eta 2ken bi, 0. Bale, ze gertatzen da? 6 zatigarria dela laurekin, oraindik 6 zatitu daiteke, 6 lau baino handiagoa delako. Orduan, zenbatea? Bat, ze birekin pasa egiten ja. Bat bider lau, da lau. Eta hemen 6 ken lau, 2 ateratzen da. Ia ez dago gehiago banatzeko. 2 lauren artean ezin degulako banatu. Beraz, zein da zatiketa? 634, zati lau, orain, banatu deguna, batu egin behar dugu. 0 gehi 0 gehi zazpi gehi bat unitatetan 8 osatzen dute. 0 amarreko gehi bost, bost. Eta 100. Horrek esan nahi du, zatiketa honetan, 634 lauren artean zatitzerakoan, 158 bakoitzarentzat, eta soberan 2 gelditu zaizkigula. Ez da zatiketa zehatza izan, eta orduan honi deitzen diago hondarra. Soberan gelditu zaiguna. Eta listo, hauxe da, zatiketaren Singapur metodoarekin
egiten duena da, poliki-poliki banatzen joan.